Puntua. Hausnartu. Zer da euskara zuretzat? Zer behar da euskalduntzeko? Bigarrena. Baliatu euskaraldia eta euskara okea ohiturak aldatzeko abiapuntu. Gaur bai, eta bihar zergatik ez? Hirugarrena. Izan eredu euskararen erabilera. Laugarrena. Zure gaitasunaren arabera, egin gehiago euskaraz, sortu ingurukoetan aritzeko hitza. Bosgarrena. Elkarrizketak euskaraz abiatu, edonorekin lehen hitzak euskaraz egin. Elkarrizketak euskaraz abiatu, edonorekin lehen hitzak euskaraz egin. Seigarrena. Nori egokitu. Seigarrena. Erakutsi, harro nor zer garen. Zazpigarrena. Ez etxi, murgildu hizkuntzan eta kulturan, bihurtu euskara bidelagun. Izan elputabala, lagundu, eman eskua zurekin ari du nahi duenari. Erein euskara nonai. Abestu, dantzatu, hitz egin, zirikatu, laztandu, ferekatu, euskaratik eta euskaraz. Eta orain, horretarako ere bildu garelako, euskaratia jasiera ofiziala emango diogu, simbolikoki bada ere. Txapa gehientxo honen paparrian ikuste dizuet, baina txapa jazte ofiziala egingo dugu, simbolikoki bat inbada ere, bertako euskaraldiari hasiera emateko.